Agurtardi guzioi, ondorengo bideoetan Patreon plataforma zer den ikusiko dugu, zertarako erabiltzen den eta zergatik eta garrantzitsua kazetari ororentzat. Hasteko esan dezadan San Francisco hirian, Kalifornian sortutako plataforma dela Patreon, babesua emateko sortu zen eta horrezgatik diapositiba gehienetan agertzen den bezala babespena edo babesgoa emateko gunea da Patreon. Arrakasta itzela izan da aspaldi honetan eta nik honetaz hitz egin ahal izateko esperimentatu behar izan dut eta aukera izan dut Javiertxo Telletxearen kanala ikusteko barrutik eta patroi bihurtzeko ere aukera hori egon da eta gauzatu egin dut. Alegia, patroia edo nagusia naiz eta hilean ematen diogu dirua bideo itzelak egiten dituen, oso bideo onak egiten dituen bera herriko antropologo honi. Baina, hasteko, esan dezagun, Patreon nola sortu zen eta zeren antza daukan, ez da? Hau da, plataforma hau beste batzuekin konpara daiteke. Bueno, esan dezagun, Kickstarter eta Indiegogo bezalako plataformen antzekoa dela, nola bait esateko. Ze diferentziak ere egon badaude eta ondorengo diapositiban ikusten dira, hain zuzen ere, diferentzia horiek. Hiru zutabetan, Patreonen blogean ikus daiteke zertan den bakoitza eta hasieran hemen founding model izeneko zer horretan argiro ikusten da Patreon dela zelanbait lan asko eta maiztasun handiz egiten dituzten kazetarientzat eta artistentzat ere bai jakina. Aldiz Kickstarter eta Indiegogo arras desberdinak dira ze hor puntualki ezaginik proiektu bat baldin badaukazu dokumentala egin baduzu eta dirua jasotzeko premia baldin badaukazu seguraski Kickstarterera edo Indiegogora joko duzu. Hortaz bakanka egiten diren lanak egiteko Kickstarter eta Indiegogo erabiltzen dira, baina zelanbait kasetaria baldin bazara, proiektu bat baldin badaukazu, baina maiztasun handiz gauzatu nahi baduzu proiektu hori, orduan Patreon da dudarik gabe zure gunea, dirua ematen duelako, beste batzuek egiten ez dutena, ez da, gero ikusiko dugun bezala. Horrez gain, diferentziak hor daude eta zuek lasai ikusi guztiak. Patreonen definizio laburra emateko momentuan, esan dezagun patroiak eta sortzaileak elkartopo egiten duten gunea dela. Ezta? Hau da, zuke proiektua daukazu edo ja dagoeneko programa batzuk egin dituzu eta bar eta orduan dirua lortzeko hor Patreon kristolako leioa da mundu guziari erakusteko zure produktua eta gero Patreonek lagundu egingo dizu hain zuzen proiektu hori gauzatzen. Hori da azken finean eredua.